Egunon guztioi, bueno, gure aldetik lehenik eta ben zorionak eman behar diogu hemen 9 egunetan egon diren herritar guztiei herriaz arresi honetan. Nola ez, azken bi gau hauek ere edo hiru gauak ere hemen egondan jende guztiari. Esan zan, bide berri bat egiteak indua zela salaketa hau egiteko moduan, eta nik uste dut desobedientzia zibilaren bidetik erakustaldia handi bat izan dela, zabala, plurala, eta alde hortatik ba, posten geha, hemen gaur izan da konsigna oso esanguratsu bat, gaur guk irabazi dugu, hori zioen herri arresiko jendeak, eta gure ustez hori izan da benetan gertatu dena. Beste alde batetik, argi eta garbi esan behar dugu, honek adierazten dula, behin betirako epaiketa politikoak herri honetan bukatu behar dutela. Bai, epaiketa politikoak, oraindik badakizue beste 100 gazte daola epaiketaren zai, gero beste 100 lagun gaude inputatuak kausa politikoengatik. Nik uste dut egonda mobilizazio honek adierazten duela epaiketa horiei behin betirako amaiera eman behar zaiola. Eta zentzu horretan EH Bildukoek bat egiten dugu herri arrisiak esan duenarekin, eta gaur arratsaldean, arratsaldeko 7 hemen bulebarretik ateko da manifestaziorako deia zabaltzen dugu, eta beste alde batetik bihar Martutenerako egingo dan martxan ere parte hartzaile deitzen dugu jendea, pentsatzen dugulako bihar Martutene egongo diala atxilotuak izan diren gazte hauek.